gogotsu? Herrian bertan atzera egiteko gertu? Iraganera joateko prestu? Prestu eta estu, Estu. Bai. Izan ere, gaurkoan, pizkatxo bate estu ibiliko gara, historiotxoak, utxuneren bat edo beste badauka, badeko. Bai, eta zuen artean ere estu zaudete, zabaldu, hartu plaza, hartu kalea. Izan gaitezen ikuslego, herri antolatu, gogotsu, indartsu, prestu. Prestu? Eta prestu, favorez. Prestu. Kietarrok, berarutarrok, natxitutarrok. Eta beste, ok? Eta beste, ok, erremediorik ez? Etorri egin dira eta... Etorri egin dira, da, zegu. Bueno, eskerrik asko, Bueno, esan bezala, gaurko kondaira honek, gaur elkarrekin bizi gogoratu eta asmatuko dugun historio honek, utxuneren bat edo beste izan, badu. Bai, kondaira honek arrakala eta zulo asko ditu. Bueno, izan ere, zelitzateke munduaz, zulorik gabe, Eta zer litzateke lekeitio, zulo tabernarik gabe. Hori bai kondaira leyenda biba. Leyenda biba, Bueno, eta unibertsoa, zelitzateke unibertsoa, zulo beltz bari. Bueno, eta gure bizitzak, arrakalik gabe, Gaurkoan arrakala, mundo eta unibertso ezagutuko ditugu. Ezagutu. Ezagutuko ditugu, bai. Ez dakite, lehezan dugu, zulotxoa bete barko ditugu, txuneak bete. Txuneak bete, eskolan bezala, Eskola ipatu duzula, testu ingurua, favorez. Testu ingurua, bai. 20. mendearen hasieran daude. 20. mende hasieran, euria aitetu itzel, Azkar, harin batean egin dugu atzera jauzia. Ie, bedaru eta natxitu, banatutako herriak ziren aspaldi. Badira markada batzuk, elkartu eta herria osatu dutela. Udazkenik gabeko ura. Udazkenik gabeko ura? Udazkenik gabeko ura, Osutxunea bete behar ditugu. Ez asmatu gauza. Politiko bat. Ez asmatu gauza datuak badaude eta... Datuak eta patuak. Datuak. 1911an... Edo. Unibertso Bengoetxea Martin jaio da Ispazterren. 1912an edo. Mundo Bengoetxea Martin jaio da Ispazterren. Ez daitik ez da behar dana Ispazterren kontatzen, ba? Ojo. Haren aita, Juan Manuel Valentin Bengoetxea bedarukoa zen. Bedaru independientea zenekoa. 1858koa. Txotxo. Independentzia, independentzia, Ez, txotxo. Gehiagia txotxo. Ez. Txotxo ez izen ez. Ezagutzen genuen nien. Bueno, ezagutu. Bai, ezagutu. Txotxo zen mundu eta unibertsoaren aita. Txotxo handia da, oro, eta guztiaren aita? Txotxo deritzona da, bai, mundu eta unibertsoaren aita. Eta Ezekiela Martín Esteban, haien ama. Mundo eta unibertsoren ama. Movida guztionen protagonista. Movida latza. Sekondairak dio, mundu eta unibertso ume zirela hil egin zirela. Eta Txotxok, Juan Manuelek, alegia haren aitak, hilkutzak eskuz egin zituela. Hori gutxi ez, eta gurdi batean, bi umeen hilkutzak eraman zituen herri osoan zehar, kanpo santuraino. Kanpo santuan barik, gaur, eskolondon biziko dugu historio horren zirrara eta dardara. Beraz lagunok, egin dezagun, Juan Manuel bezala, gurdiaren atzetik joan gaitezen, herria zeharkatzen eta harriak zapaltzen. Kontuak entzuteko prez? Ireki! Orduan ireki duen bihotzetako zuloan. Argitu zuen harimen itzalak. Joan gaitezen mundo eta unibertsoren penaren atza. Ietarrok, bedarutarrok, natxitutarrok. Eta besteok noski, guazen.
Natxitutarrok, Eta besteok? eta besteok. Eta besteok. Urbildu, nahi baduzue, pizka bat, Ze orain, geldialdi bat egingo dugu hementxe bertan. Bai, eguraldi eder honekin geldialditxoa. Geldi? Ibiliaz pentsatzen du hobekien gazteak, ez ordea zaharra. Ez, eta kondaira hau, zaharra denezkero, ez? Ba, geldialdi gehiago behar ditu, hobeto pentsatzeko, hobeto pentsatu eta hobeto bete utxuneak eta zulotxuak eta, santutxuak. Hai, santuak, Nor zen Juan Manuel Valentin Bengoetxea? Nor zen? Txotxo, hori lehen esan duzu, txotxo. Baina, nor zen, nolakoa zen, nola, nola, bueno, historia segun eta nor kontatu, ala marraztu eta gogoratu, Batzuk esaten dute oso gaiztoa zela. Bai, oso gaiztoa. Ateoa zan, asko edaten zuen, eta batzutan violento jartzen zen. Hain gaiztoa izateko ezaugarriak ez dakin dizai. Edaten da asko. Zaieko jentia ez da gaiztua. Ien egon, ateo asko egon badago, bebai, ez? Bai, baina kartzelan egon zen. Eta? Bueno, eta umeak ez zituen bataiatu ere. Bueno, eta hori gutxi baliz, erentzian jasotako Sarakondegi baserrian, kabareta sortu zuen. Bueno! Montatu. Juan Manuel Txotxo un referente, baserrian kabareta montatu, ez ala, Sasoi hartan kabareta prostibuloa zen. Ai, Juan Manuel. Aldiz, beste batzuentzat Juan Manuel eredua zen. Ikusten. Gizon ona, ezekela emaztea zaintzen zuen. Ondo. Umeak, mundu eta unibertso ere zaintzen zituen. Ondo. Eskolara eramaten zituen. Juan Manuel, zintxo demonio. Lagunak etxera gonbidatzen zituen. Ia normala hori da nokengo genuke, baserri kabareta ukinda lagun guztiak gonbidatuko nituzke. Kontua kontu, zer da egia. Balen, ez dugu, segun eta historia no kontatu ez ala marraztu eta gogoratu, Lagunak, kondaira ilun honetan, argi pizka bat jartzen saiatuko gara gaur, Bai, saiatuko gara argia pizten, argia jartzen, historionen zubia eraikitzen, utxuneak betetzen, zuloak betetzen. Hori da, gaurkoan mundu eta unibertsoren museo bizia ezagutu eta eraikiko dugu. Museo bizia, Museo bizia, bai. Museoan egoten dira hildako objetuak. Bai, hildakoak berpiztuko ditugu gaur. Bai, berpiztuko ditugu eta argia jarriko dio historiari ondo. Izildutakoen ahotsari musika jarriko diogu. Bai, marginatutakoen ahanztura gogora ekarriko dugu. Beraz, ietarrok, delarutarrok, natxitutarrok. Eta beste. Prez zaudete, bidean aurrera jarraitzeko gurdiaren atzetik. Segi, zuen bihotzeko ateak eta zuloak irekitzen. Guazen. Joan gaitezen, mundo eta unibertsoren penaren atzean.
Natxitutarro. Eta besteok. Heldu gara. Heldu, ez du elkarri. Ez geratu bakarrik? Heldu elkarri? Eta heldu zirrarari. Heldu gara. Bai, berehala, gurutzatuko dugu, bestaldera eramango gaituen atea. Eta zer dago han zain? Beteko ditugu, historionen. Argituko ditugu zulo beltzak. Hala irentziko gaitu beltzean zuloak. Hor barruan zer dagoen inork ez dakit. Gauza, bakarra, baiezta, ere. Atearen bestaldean, historio honetako egiek eta gezurrek bat egiko dute. Eta egiek eta gezurrek bat egiten dutenean, edo zer gertatu diteke. Edo zer gertatu baitzitzaien mundo eta unibersori. Gaurkoan, unibertso berbiztuko dugu. Eta mundu akatuko dugu. Mundu akatu? Mundu akatuko dugu. Mundu akatu. Barkatu, ez edo ja, pizkan biztuina, ez berziztina. Eutxi zure sentimentuak, Ikusiko zuen ikuskaria sekula ikusi gabekoa da, eta... Itxi zuen ikarak kanpoan. Bai. Baina hori bai. Benetan izango duzue, bihotzean eta gorputzean dardara. Ate hau zeharkatzean, mundu berri batera sartuko zareten. Beste dimentsio batera joango gara. Eta hor, barruan, logikak jai dauka. Bertako arau bakarra irudimena da. Atea zeharkatzea ez du ezer nahi sartzea, Ateak gurutzatzea, ezagai du ezberdin irtetzea. Ietarrok, pedarutarrok, natxitutarrok eta besteok, ongi etorri. Eta hobeto joan. Argibide txiki batzuk. Argibide pare bat, landa horretik. Bai. Denbora daukagu museo bizi honetan gora eta bera aritzeko, joateko, ikusteko, post-instalazio daude. Bai. Batzuk hasiera eta bukaera dute, beraz txandaka sartuko gara, baina ezberdinak dira. Bigarren pisuan 3 daude. Eta lehenengoan 2. Batzuk bukaera eta amaiera dute, eta beste batzuk ba. Aulkiak daude, nekatuta daudenentzat, edo ez hain gazteentzat, edo eta besteak zurrik, aterkiekin kontuz mesedez, bai. Eta luze egongo da zabalik museo bizia, beraz, joan gaitezen, gero bukaeran denok elkartuko gara berriro. Zazpiretan, frontoian, han barruen sekulako festa, gainiko dugu inaugurazio. Non moztuko duzoka? Non moztuko duzoka? Eba? Bueno, ez gara sartuko, Hori da, hame, guzti! Irudimena esan dugu. Irudimena! Betxero bat? Ez, betxero barik. Ongi etorri eta hobeto joan. Gozatu, barruan. Ezekiela Martín Esteban. 1887ko apirilaren 1. Ordua, tralala, Castillo de Guaraña, Zamora. Jaiotetxea, tralala, Sol eta Luna kale artean. Aita, Don Miguel Martín. Ama, Doña Josefa Esteban. Mundua oso handia da. Gauzak ikusteko naia hor dago beti. Alaba ona naiz, fedea bidela. Aske naiz,
nahi dudana egiteko. Bizitza bat eraiki dezaket nahi dudanarekin. Emazte ona izateko beharrezko ikasi. Bizitza bat eraiki dezaket nahi dudanarekin. Maitalea izango du. Senarra izango duzu. Bikotea, zibilez ezkondua. Elizaz ezkondua. Fedea nire lagun. Bikotea, nire gorputza nirea da. Bizitza sortu dezaket. Senarra eta semea lanak izango dut. Dolores, Lucia eta Juan. Juan Mundo eta... Juan Mundo eta... Universo. Bizitza sortu dezakezu. Ez naiz beste naopean emango. Kolore duen soinekoak jantziko ditut. Beltzez jantziko naiz. Zoriontsu izango naiz. Triste ere egongo zara. Ilotzeek leku bat behar lukete. Ustutzeko, mina baretzeko. Otoitz egiteko. Ez naiz beste naopean emango. Ausarta naiz. Ausarta naiz.
Hasi naiz. Hasi naiz. 1887. 1887. Elkar bizitza zibila. Elkarbizitza zibila. Universo. Universo. Mundo. Mundo. Galera. Galera. Hilotzaren espazioa. Hilotzaren espazioa. Lotura zibila. Lotura zibila. Elkar bizitzaren galera. Elkarbizitzaren galera. Fedea. Fedea. Jabegoa. Abegoa. Kontrola. Kontrola. Lucía. Lucía. Dolores. Dolores. Galera. Galera. Salmenta. Salmenta. Itzulera. Itzulera. Aldaketa. Aldaketa. Galera. Galera. Berraldaketa. Beraldaketa. 1978. 1978. Bukatu naiz.
jarri zituztenako hemen alde pila bat, pasaje paretan jartzen zuten palmonda bat, adierazteko aberastu zirela Ameriketan. Badakigun moduan eta hemen eztabaida bat dago dela batzuk uste dugula palmondoaren fruta dela piña eta beste batzuk uste dute dela koko. Euskal Herriko palmondoek ez duten ez frutarik ematen, ez gaude ziur. Hau bizia da. Hau, Logikak dio piña. Logikak dio koko. Formak dio piña. Zeren piña da palmera bonsai. Osa, iguala da, baina txikia. Zaiteko izena indartxoa. Esan hobe bat, kokoaren ane. Koko. Osa, Karibeko iruditan zaituzten da. Palmondoa eta koko. Koko. Igual da piña. Igual da de limota. Igual marakuia erateratzen da palmondo bat. Eta horrekin. Zena makarrera dugu kontatu dutena. Zuek kin koko edo kin piña? Ni piña. Welcome everybody to the Manitoba Ocean Arena. Monkey head for Rihanna.
bi letrako izena duen herrian, ezin harrituko zeate topatu ezkero mundo eta universo izena duen jendea. Mundo eta universo, bizitzaren neurria izenetara ekarria. Beste koordenatu batzuk, lurra eta kosmosa. Santu eta jauntxo izenik ez, zenbataitaren gugatik. Mundo eta universo, noizko izenak, nolatan izen horiek, gurutzeak kolokan ziren garaiko izenak, egitura suhartuak, klase kontzientziaren loraldia, indarkeriaren industria eta monopolioa. Agian nahi ziguten jarri lur eta urtzi, eta ez zileten utzi, pizkundea, lore jokoak, eusko alderdi jeltzalea, kode zibilaren erreforma. Ba ez, mundo eta universo. Hau da lekua, gu gara lekuko. Gurdi batean itzalbi. Arrasto luze bat, ibiliala harago eramana. Gorputzetik urrunegi, lorratzak gurdia aurreratzeraino. Itzalak argitan bakarrik dira posible, eta angelua zein itzal bi ez izan gintezke zu. Nor diozu garela, goizak desegiten ez duen lainoa, gurdi batean itzalbi. Nor diozu garela, gaua esna zauzkan izua, gurdi batean itzalbi. Nor diozu garela, begia zulatu dizu namua, gurdi batean itzalbi. Nor diozu garela, oiturak erretako soa, gurdi batean itzalbi. Ze gure izenak kondaira baizik ez dauka, ugari, dauka estraperlotik zerbait, berezko errutik franko, ertz kamutsak non nahi, mila zori gaizto. Atera kontu. Oihartzun gor batek isiltzen du gure mintzoa. Kaldetu edonori, denek dute zein abartu. Gurdi batean itzalbi. Horra gure imperioa. Ez dugu funes bat, ez da interpretazio zentrorik, ez da biografia egile ofizialik ere, beharrik ere ez. Guk esan egin nahi genuke. Ez dago erraza baina, zer daukagu ba, delako estraperlua, kulpak nahi adina, xehetasun galduren bat, hori guztia, gurpilaren karranka. Eta horrekin konformatu behar. Baina esan egin nahi dugu. Esateko denagatik baino gehiago, esate hutsagatik. Ez begiratu horrela. Sekretu ozen bat mintzatu da gaur daino. Gure bozak hotxik ezpalu bezala, abede aproposik ezpagenu bezala. Baina nahia dugu, guraz gara. Horixe? Errepikak dakar egiantza, eta esan gabe doa, sinez gaiztasuna aitzakia utza da. Gurdi batean itzalbi. Ez dira aski agiri horituak, zigiluak, guztiek gezurtatzen gaituzte, erabakia hartu bada. Baimenik behar altzen, ala, gaixotasunak ere ez du galdetzen. Azken hitzaren kontra egin nahi dugu, esan ez bizi, kondairak dioena dioela. Esatea ez baita isilaraztea, erantzuna itxarotea baizik.
naizta agian espero zena jaso ez. Esan egin nahi diogu, geure geroari baietz. Susmoaren, gezurraren, ustearen kontra entzun. Ez zaigu damutzen onaino etorria. Gure hitza eskasa da, hitzalak latzakitz. Poemaren baterako behar bada bai, on baterako ez dakigu. Begiratu bideari, ez gurdiari. Gure hitzak jendea du, soinua du, adi. Zure gogoan ari du, ahopeka, murmullo bat, hizkuntza batila. Gutxik dakite fin. Xixarek, xitxek, adituek aztertzen dute. Katedradunen bat ere bada. Oroitu ongi, urdi batean hitzaldi. Nik irudikatzen dut, Ezekiela tranquil, bere zamuran, aukera izan ez zituen gauza guzti horiek kontatzen JM-ei, eta Ezekielaren mamua, Ezekiela baino, Ezekielaren mamua imaginatzen dut, maztiei begira, Juan Manelei, JM-ei, aukera izan ez zituen gauza guztiak kontatzen. Eta honela dio. Jakingo bazenu, profeta izena nuela, ez zinateke atrebituko izen horiek aukeratzen. Nitaz ezer ez dakite herrian, zutaz gehiegi. Nitaz dakite naizela itzalik ere merezi ez duen hilerri bateko bi hilobiren arteko hirugarrena. Bi hilobiren arteko hirugarrena. Ezekiela. Profeta izena jarri zidaten, ia. Ikusi ditut gurpil sutsuak, eta ia hainbestetan joan naiz, iesi bidebarritik Lekeitiora, iesi mundura, edo Zamorara bueltan, ia. Ohe azpian Biblia nuen gordeta, JM. Zamoratik ekarria Ezekielen profezia, lurralde prometitu batena, ea. Hobea izango zen Castrillo? Ez dakit. Inork ez dit prometitu lurralde hoberik. Hau ez bada nire infernua edo nire Babilonia, izango da bizi naitekena eta ja. Ibar labur bazara, ea, eta ja. Ibar labur bazara, ea. Eta ja. JM, izenaren aurka edo izenari men egiten. Bietako bat, izenaren aurka edo izenari men egiten bizi. Ez alda hobea, bietako bat. Besteei ezinezko izen bat ematea baino. Ez alda hobea izen imposible bat izatea baino. Eurizitalari esker neu izenik gabe, Ezekiela, izenik gabe, bi hilobiren arteko hirugarrena. Zain banego bakarrik, bizi izan naizen etxe guztietako harimak goze zilko lirateke. Kristauak izan ala ez, izenak izen eta milagroak milagro. Zain banego ez lirateke morokilak egoziko. Ez zu egurretatik onenak hilkutxetarako bereiziko. Ez ganadua enteratuko hilko zarenaz, JM. Hilko zara, etxetik urruti. Beste zerbait izateko gogoarekin. Beste zerbait akaso gu ez garena. Nehoiak eta txintxinak eta milagroak. Zertan sinesten dute ateoek, JM. Noren alde egiten dute apostu ateoek. Mirariaren atzetik altzabiltza. Barcelona es bona, si la bolsa es ona. Mingotxaren mekromina. Barcelona es bona, si la bolsa es ona. Bat,
ezkontza eguneko gure dokumentua. 2. Ukuiluko apustuen marmarrak. 3. Beste zerbait izateko zenuen behar hori. Zer sartu daiteke hilkutxa batean? Zer gehiago sartu daiteke hilkutxa batean? Egiteko momentua beti da orain, JM. Ilobi bat egin diet unibertsoan zure tenplu guztiei. Ilobi bat zure erabaki guztiei. Saldu dut baserria. Mundo ez da mundo joan da orain. Eskondu naiz berriz. Erditu eta bidertu San Ramonen estampa begira nuela. Gaixoa San Ramon, gaixoa santoa. Badirudi Ezekiela, izan nintekela Ezekiel edo Ezekiela. Jaioterriko paisaiak irensten utzi naiz, Zamoran. Mahasti arteko hutsuneetan. Haundi usteri gabeko muino erreak dira itsasoa hemen. Hemen, ziertzoarekin sartzen da hondarrate azpitik. Hilerri santuak gordetzen. Tuberkulosiarekin, Zamoran hemen, hobeto arnasten da. JM, ea, itzuli naiz, etorri nintzen bezala. Zulo urdin guztiak miatu ezinik, lurraldi prometituri gabe. Badirudi, etzen ekitela, izan nintekela profeta edo bestea. Eremuko dunen atzetik nabil, betirako, ea. Amerika. Beti joan nahi izan dut Ameriketara. Hitz horrekin hasi nintzen, ideia horrekin beti buruan bueltaka, niri bizitza osoa inguratuz. Lehenik, Amerika, prosperitatearen promesa gisa hartu nuen. Gero, abenturaren ideia bilakatu zen, ausardiaren seinalea. Eta azkenean Kuba kolonia galdu genuenean, ez dakit gogoratuko zareten, betirako min jasanezina bihurtu zen, betirako zauria. Nik uste dut hori nire lehenengo galera handia izan zela. Zeni txikitatik joan nahi izan nuen. Gaztean nintzenean, faltzeatu nuen nire adina itsas armadan sartzeko marinela, baina hori ere ezin izan zen, harrapatu ninduten berehala. Gero gainera ikusi behar izan nuen nola nire anaia guztiak bata bestearen atzetik joaten zirela. Eta nora joaten ziren? Amerikara, noski. Amerika! Eta naia joan bezain laster, nire ametzaren parte bihurtzen ziren, nire ametsa, beste bete gabeko amets bat. Hori gutxi balitz, bizi behar izan nuen ikusteko nola itzultzen ziren Ameriketatik joandakoak. Aberastazunez gainezka. Ameriketatik karriketako aberastasunak. Txin, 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 biruaren betxak. Indianoak deitzen genion. Indianoak eta beren emazteak, eta beren seme-alabak. Seme-alaba horiek morenoak, brunoak, beltzaranak, bizibeteak ziren. Usain eta argi berezi batekin osatuak ziren. Hemengoa baina beratxagoa, hemengoa grisa zen. Gozez eta galeraz osatua, hemen denak pobreak ginen. Eta nik ezin izan nuen, ezin dut. Inoiz ezingo dut mundu berri horretara joan. Gurea baina zaharragoa den mundu berri hori niretzat debakatuta dagoela ematen du. Baina sorte pixkakin gainditu ditzaket guzti hori. Nik mundu propio bat suertatu dezaket. Are gehiago, unibertso propio bat sor dezaket. Eta denen aurpegien aurrean barregin, eta besterik ez da gelditzen. Ni naiz, ni izan naiz, ni beti izango naiz, Juan Manuel Bengoetxea, txotxo. Unibertsoren naita, munduaren naita. Baina nire oroimenetatik ez da ia ezer gertatzen. Irandu nahi nuen, baina nire semeen oroimenak jan egin ninduen. Unibertsoa eta mundua, gaur bere herriaren oroimenerako erreskatatuak. Museo bizia honen protagonistak dira. Jaio egin ziren herrian bertan, hemen, oroituak. Hil egin ziren herrian bertan, hemen, ohoretuak, berbiztuak. Unibertso eta mundua nire semeak, askoren lehenak izango zirenak eta horretan gelditu ziren.
ezerezean edo ia ezerezean, beste bete gabeko amets bat. Eta ni, Juan Manuel Bengoetxea, txotxo, unibertsuaren aita, munduaren aita, ezin izan nuen inoiz Ameriketara joan. Ahaztutako gauzekin batera lurperatuta nago, gaur bakarrik, une honetan bakarrik oroitzapenerako berreskuratua. Zuen oroiminean mantenduko naizen heinean, bakarrik iraunduko naiz, besterik ez. Eta horrexegatik, eskerrak ematen dizkizuet, beti arte. Nire iruditzen zait, Ezekilak eta Juan Manuelek semei mundu eta uniberso izenak jartzea, askatasun deiadar ozen bat izan zela. Izan ere, uste dut, garaiko patroietan etziala kabitzen. Beraiek hartu zituzten hainbat erabaki garaian etziela ondo ikusiak izan, paituak ere izan ziela, eta seme izen horiek jartzeko hautuak hain zuzen bilatzen zuela nolabait etorkizun berri baten amets horren irudikapen gorpuztua edo haragitua. Izan ere, behaiek ezinbesteko jotzen zuten, norberak, izateko askatasuna izango zuen bizimodu berri bat, ekosistema berri bat, mundu berri bat, unibertso berri bat, nun, askotariko jendeak abituko den, nor bere erabaki eta hautuak eginda bizitzan, eta ez nahita ez garaia finkatzen dituen patroi edo arau horien barruan jardunda, ezta? Orduan nik uste dut garaiari berari arnas bat emateko asmoz jarri zizkietela izen horiek, eta etorkizun batean nolabait desira eta amets berrietarako bide bat ere erakutsi nahian semei beraiei eta garaiko gizarteari. Semei mundu eta uniberso izenak jarri zizkieten, seguraski herria txiki geratzen zitzaielako. Eta behar zuten burua zabaldu eta nolabait erronka bota ingurukoei, ez? Begirada zabaldu. Seguraski garaia ere txiki geratzen zitzaien, bazan beraina garai bat zeinean mundua zabaltzen hasten zen, baina ez mundua bakarrik, baita ere ideologiak, mundu ikuskerak, politikaren zentzuak, artearen sareak dena zabaltzen ari zan, eta beraiek bazuten beharra hori guztia zeuden lekutik egiteko ere, ez? Eta begirada zabalduz, nik uste dut beraien mundua barne hartzen zutena, zeuden lekuan zeuden, eta errotuak zeuden, baina errotze horretan era berean begirada zabal batekin. Eta norabait etxeari, herriari, garaiari leihoak eta ateak jarriko balizkiote bezala, ez? Leiho eta ate berriak, zabaldu zitezkeen leiho eta ate berriak, leihoak begirada zabaltzeko, barrura, etxetik kanpora, mundura, zein mundutik etxe barrura, eta ateak, norabait, aireatzeko, mundura atera izateko, baina baita ere, mundua etxera gonbidatzeko, ez? Eta hori ziren funtsean mundu eta uniberso, herriari, garaiari, mundu ikuskera bati, leihoak eta ateak zabaltzea.
unibertsoa bezala. Materia beltzez inguratuta zegoen herria. Hau zabaldutako kornaia. Eta materia hori betetzeko saiakera bakoitza mundu osoa zen. Hemen zaudetenok proba ezazuen. Mundu eta unibertsoaren historioa erantzunik ez duten galderez josita dago. Galdera horietako bat erantzuten saiatuz gero, itxaron, oso asko jona. Ondokoari, zuen teoria zalantzak jarriko duen teoria osatuago bat okurrituko zaio. Eta horrela ulertuko dugu zer den infinitua unibertsoa. Infinitua, elkarri kontatzen diogun historio bat da. Bakarra dirudietan, etengabe berrirazten ari den historio. Akaso Juan Manuel bertako gehienok imaginatu nahi genukeen anarkista idealista hori zen? Bere garaiko mundu zurruna aldatu nahi zuena. Ala guztiz kontrakoa. Bere emazte gazte ezekiela, hieran behartuta ekarri zuen norbait. Gizonkeriaren mende. Akaso ezekiela, bere senarraren itzalean gatibu zegoen presentzia bat zen, ala guztiz kontrakoa. Zarakondegiko ostatu misteriotsuan askatasun eremu bat gidatzen zuen, beste libre pensadore bat. Nolakoa izan zen mundu eta unibertsoren bizialdi laburra. Zer sentitzen zuen mundu eta unibertso? Eskola izena galdetzen zietenean, eta ezin zutenean Jose Antonio, Miguel, edo Ernesto erantzun beste bezala. Zer pentsatzen zuten gauetan izarrei begira mundu eta unibertso? Munduaz eta unibertsoaz. Historia honetan, egia borobia hauxe. 20. mendearen hasieran bi gurasok garairako oso estoikoa zen erabakia hartu zuten. Bere semei mundu eta unibertso izenak jartzen. Garaiko elizaren botere eremutik kanpo. Mundua hitz batean kabitzen. Unibertsoa hitz batean kabitzen da. Baina hitzak ez dira hitz bakarrean kabitzen. Hitza eskuaren mugimendu txiki baten modukoa. Saiatzen zara ahoskatu ahala hitz bat eskuarekin arranatzen. Baina ihes egiten dizu berean. Hitz bakoitzak eskapo egiten digun uina sortzen du. Mundu eta uniberso bi hitzaietan ez ziren haien bizitzak kabitzen. Izen bilakatutako bi hitz haiek sekula imaginatuko ez zuten uina sortu zuten. Gaur, hemen, elkartu gaituen uina. Oroitu ezin dena oroitzeko elkartu gara hemen, meza pagano batean bezala. Istorioak maite ditugu, istorioak entzutean dugulako xede, nor izan garen, nor garen, eta nor izan gaitezkeen ulertzen. Hitz bat, mugimendu txiki bat bezalakoa da.
esku batek airean, edo uretan, edo norbaiten azalean egindako fereka batek urteak irautitzak. Mundu eta unibertsoaren gurasoek ezin zuten sekula imaginatu gu gaur hemen egongo ginenik. Haiek piztutako hitzek gaur historioak asmatzea bultzatzen dituzten. Mundu eta unibertso aurrek ezin zuten imaginatu haien bizitza laborrek irudinena hain luzez piztuko zutenik. Beraz, ez dezagun hemengo inork itxaropena da. Gure bizitzetan egiten ditugu mugimendu txikiak, erabakimenez egindako keinoak. Espero ez dugu nuin bat ekar dezake denbora. Ez dezagun borrokatzeko pasioa da. Eta pasioaz ari garela. Pasioaz. Ieko lagunek, historia honekin transmititu diguten pasioa izan da guretzat, gaurko emanaldi hau sortzeko orduan, inspirazio iturririk garrantzitsuen. Historio bakoitzaren atzean, historio hori kontatzen duenaren historioa dagoelako, jakimina, kuriositatea, eta justizia poetikoa egiteko behar, hori transmititu ziguten ieko lagunek. Pasio horrekin, berarekin, amaitu nahi dugu gaurko emanaldia. Hemen gauden pertsona bakoitza mundu bat da. Hemengo aurki bakoitza mundu bat da. Eta tartean dagoena, unibertsoa. Materia beltza. Erantzun gabe ditugun galdera. Eta gu gau, materia beltz hori artearen bitartez betetzen saiatu gara, baina horretarako ez bestekoa izan zaigu pasioa. Horregatik, munduen arteko espazioa beteko dugu orain ere pasioz, mugimenduan eta dantzan. Jarraian entzuten hasiko garen, kanta honek irauten duen bitartean, dantza egingo du. Eta dantza egitera gonbidatu nahi zaituztegu. Nahi badezuen, ez bazauden eroso lasai. Zaudeten lekutan, geldiku lasai. Begira, mugimenduari begira, ez da zer gertatzen. Dena ondo dago. Baina, espazio hutsa betetzen lagundu nahi badiguzuen. Gurekin dantza libera gonbidatzen zaituzten. Erantzunik gabe geratutako galderen espazioa betetzera gurekin batera dantza.